Adituen arabera, 2036irako jada ez da ia arnasguneri geratuko Euskal Herrian, eta erdara izango da nagusi. Gero eta gehiago izango gara gure eguneroko bizimodua inguru erdaldun batean egingo dugun euskaliztu. Iñaki Jurrebaso ikertzailearen hitzetan, euskarari lehentasuna eman ezean, gaiari benetan heldu ezean, galera fase batean sartuko da. Euskaldunon erdia, erdararen nagusitasun handiko eremuetan biziko gara hamarkada baten buruan. Gure herria, gure auzoak, ez dira itoaldi honen arriskutik kanpo geratzen, baina badira errealitate honi aurre egiten dioten proiektuak. Zerk ematen dio arnasa euskarari deustun? Herrigintzak eta euskaltzale bakoitzak dagoen eremuan dagoela egiten duen euskararen aldeko hautuak. Matxintxo eta larrakoa ekan. Auzokideak euskalduntzen laguntzen dugu. Gu kantagintzakok astean behin elkartzen gara kantatzera eta jaietan auzotik baita ere auzoko jendearekin. Horrela, euskarari arnasa ematen diogu gure auzoan. Euskararentzat arnasgune oso puntu garrantzituak direla gune autogestionatuak, eta hori eramaten dugu aurrera bai kontzertuak antolatzerako orduan, bai militantzia aurrera eramaterako orduan. Eta hori guztia posible egiten dugu Deustuko gazte lokalari esker, eta hemen okupatutako lokal autogestionatu honi esker. Arnasa ematen dio Deustuko komertzioetan bezeroei euskaraz hitz egitea. Umeentzako aisialdi eredu alternatibo eta euskaldunek ematen dute arnasa deustun. Eta guk deustun txantxiku daukagu. Futbolguneak orokorrean nahiko erdaldunak direla uste dugu, eta zuzendaritza berri honekin ahalegina egingo dugu aurretan erabeen kirol eskaintza euskalduntzeko, eta uste dugu benetan horrek emango liokela arnasa euskarari deustun. Deustun euskarazko eskaintza kulturala zabaltzeak, eta deustun espazio askotan sormenetik eta euskaraz gozatu ahal izateak. Deustuko ikastetxeetan euskara batzordeak antolatzeak ematen dio arnasa euskarari. Jarrai dezagun euskarari arnasa emoten. Zu ere honen parte izan zaitezke, bazkidetu zaitez.